Udal Gobernu taldeak gaur aurkeztu dio herriari 2024ko aurkeztuko duen aurrekontu proposamena. Aurrekontu proposamen hau azken finean erreminta bat da, non herritarrengatik jasoko ditugun baliabideetatik eskainiko ditugun zerbitzuetara pasako garen. Aurrekontua eraldatzailea izango da. 4 milioi euroko hazkuntza bat izango du eta eraldatzailea izango da 3 dimentsiotan. Eraldatzailea izan zen prozeduran, alde batetik, izan ere, hasieratik bai teknikari eta udal talde politiko guztiekin partekatua izan zen eta proposamenak jaso dira talde guztienak. Eraldatzailea da edukian, izan ere, ausartak izan gara herriak behar dituen erronkei aurre egiteko. Eta eraldatzailea izango da ere ejekuzioan, izan ere, erramintak jarri baititugu herritarrek aurrekontua ezagutu dezaten eta aurrekontu honen gauzapena ezagutu dezan ere. Gure buruari jarri diogun helburua da 100% gauzagarria izan behar duela. Eta bertan jaso ditugun proiektu guztiak badute bere hasierako tramite administratiboa eta horrekin gauzatzea lortuko dugula espero dugu. Azkenik, herritarrek ere ezagutu dezaten erraminta bat sortu dugu udal webgunean eta Hondarribiko aurrekontuak klikatu ezkero hor ikusi ahal izango dituzute xehetasun guztiak. Bai aurrekontuarenak orain duguna eta urtean zehar 3 hilero egingo ditugun eguneraketekin nola ejekutatzen goazen jakiteko.